Barokorren harremana gaztelaniaz dira. Talde txikitan gaudenean, bagian euskaraz. Bebai depende, ba, elkarrekin ikasi dugun ikastolan, ba, igual euskararekiko joera gehiago dekogu, baina... Bai. Zagit. Bai, horrek asko egiten dago, ez? Bai. Igual txikitzeko harremana badeko zuia ikastolatik edo eskolatik edo... Horrek asko guk pintzat, guk dio, bai. Baterik asio dugu, eta egia da, igual lehenengo berbi euskaraz ukiko dugu, lekero ja, igual talde multzo horretan saiatzen garenean, igual ja erderara tendentzioa deko gule. Gure kuadrilla normalean bai. Erderaz hitz egiten dugu. Bai. Gure artean orain agian gehiago aldatu ite dugu, baina kostatu ite, osea, ohitura bat aldatzea asko kostatzea. Pertsona batekin naiz da biek euskaraz jakin hasiera-hasieratik gazteleraz ite maduzu, ja gero zaila da aldatzeko. Bai. Daude lagun batzuk fijoak, ez daitela ez da okurritzen ere esatea hola, osea, ez daitateratzen edo nere izabarekin adibidez. Beti euskeraz, badaki telefonoa, badaki beradera, euskeraz. Baina gero daude beste pertsona batzuk, ateatze zaizula ia naturaltasunez edo erderaz. Kuadrillan lehen euskaraz izentzen gehiago. Gauza da, pues, jendia joan dela Iruñera eta hola estudiatzera, eta orduan igual han erderaz gehiago egin, eta azkenen komodo, edo, azte. Nik adibidez zendai kuadrillan, sumatu dut aldaketa, eta pena ematen dit, pena ondila. Bueno, ni nagonian, ni azkenian naiz euskaren polizian ere kuadrillan, baina beraien artean igual erderaz zaiartzen dira eta barrera urbiltzen dira eta orduan ikintu euskeraz. Ja. Ez? Ikusten dute, joe, nola urbildu behar naiz erderaz barrera, ez? Jendiak ez ikusteani erderaz aritzen, ez? Intimitate batian bezala erderaz egiteko soltura hori dute, baina gero ja barrera kaina bat eskatzeko euskeraz egite dutela, ba ez pa. Zurekin erderaz egotea, eta batean entzitea tabernari eta berari esatean, bizurito! A ber, segatik berari egiten dut, ezkera zuri ez badizu, oza, eta segurantzen esaten badik ez nago ziur, baina segurantzen bere momentuan esaten badik, ke pitzin no te entendido gaina da, zir, jode. Oza, ya ziko zi, como, nola ez dakiela, eta ni zurekin mitartzen, ja, pues lo que te decía, que, oza. Eta nire abidez maiz pasatzen zait, hori jatetxean etortzen direla, sarako jendea etortzen dela, beraien artean frantzese ziten dutela. Minion nerekin euskara atziten dute. Nik askoten egin duten edo pekau egin duten handik izan da orokorrien pentsa ez dakila euskeraz. Orduen askotan egual nono baino jun, ez? Eta eskatu edo zer erderaz eta gero segiduen egual lagunegaz euskeraz hasi berbetan. Eta besteak egual gero emoterakoan edo dan eta euskeraz erantzun euskara. Bai, eskerrak izko ez da izan. Eta gero lotxatote modu. Niz, lotxatote. Nik uste lehenengo hitza ezagutzen ez baduzu, erderazko izate dela. Igual gure azentuagatik edo gehien bat, berak euskeraz balin badaki segituan harrapatzen digu. Orduan, bera igual hitz bat esaltatzen badu euskeraz, bat zu jarraitzen diozu euskeraz. Baina lehenengo hitzak normalian erderaz izate dira. Lenguan, sinemara fun ginala, sarrerak eskatzen. Dos entradas para, no sé qué, bai, eta zema balio dago, ez dakiz erre, ez dakiz, eta tipoak pasekien. Da, ni pentsat, ja, zuzenean pentsatu nuen, berak ez zuela jakingo. Zaten duzu, zeingo diote, euskeraz o erderaz? Ba, akite erderaz jakingo dula, pues azten zera erderaz. Hombre, ni asko jeusten naz, igual, estereotipoetan. Bai. Euskaldun estereotipo baten, jeusten zera, da igual kontrakoa jasoten dozu, esan, ba, ez daki. Estereotipo horrek, ba, bai, askotan ibilte dut, ez depende, zelako estereotipoa darun jantzitze edo, igual, euskera zingo dutzat, lehengo berbie. Garrantzitsua da hori, nik uste dut, bai, ez dakitenekin pazientzia aukitzea, ze, askotan, euskaltegian da bilen jendeagaz, ez dekogu pazientzia, euskaldun berriekin, Ez zu pazientzi izan dezakezu, saiatu zaitezke, ba, motelitzein, baina bere beste pertsonaren partetik ez baduzu ikusten, ez interesik, ez jarrerarik, ez ba, eskultan. Zatuz, ba, nahiago dut honekin jabukatzea eta agur, ez zaituz berri ikusik du. Kabreo egiten zara eta orduen. Bai, kabreo, bai. Eta zuk ikusten duzunean, saia dela eurentzat, ja, erdarara jotzen duzu. Pentsatzen duzu, ba, tranquil, erdera zingo dugu, eta jazta. Bai, nese da tingu izan, kasi. Zutxako errazagoa izango da, nitzako be, erosoago izango da, ze ez dut mordu erdi bat itxoron beharko, da danak posik. Da hori txartu dau, gure aldetik, da nintzako be txarragoa da. Ba, bankure jun. Eta bai, jartzen dugu euskeraz. Saiatu, lehenengoan, eta ikustot, ez teko laulako abilidaderik edo, saiatu geldi eta ikusten badut berak eskor edo ba, jarrera eskor hori erdera salto egiten dut, bego aldizenean gauza batzuk nahi dut esanak enduarin.
Bai. Esante dut behitu. Ez egotarren hamen, ogeta marrordu, nahiago dut holanda. Ganera, bere jarrera izango bazan igual. Ai, bueno, niri astiro edo beste zeuzela, ez teko dute problemarik. Pazientzia eta, bueno, alazai, txorretarako no, da ganera, niri nahiago dut holanda ganera. Nik uste dutenean, eskor eta jame biren ez tala dela euskera. Betorri zen, juntatu zen gurekin mutil bat, ikasi zuna, pues hori, endaian ikasi ja, eta itxian ez duten euskera ziten, eta orduan berak ez zekin euskeraz. Eta horregatik hasi ginen, dena erderaz itziten. Bera ere gure tartian zebilen ian bago. Bera zegoenean, erderaz ite genuen. Ne. Bino, gero ze gertatu zen, bera ez zegoenean ere, erderaz ite genuen. Imagina, barrile baten bada, baina nanti bi erratzen dagoena berba, horrek eragin aldau, eragiten dau, kuadarrila osua gerrera berba etxera. Eta ikusti alde gizuko kuadarria bat, erreaz, oso torpe berreta, baina erreaz berbetan, ba, osta da zutxo. Lekitxon zaoz, euskaraz, berak ikasi beharko dago, ez, bueno, euskaraz ikasi beharko dago berak, ez? Ez, eta zentik hori ez dago kontzientzitzen, eta lekitxon horrek udan, euskara mailea, euskara erabileria, bajatzen da pilo bat. Ez duzu entzungo zeku lan jor, holako horri berretan abile, eh? Euskara zarro torpetsu berbeta. Ez beti entzungo zure entia erdeaz torpe berbeta. Bai, da lekitxarren hartin pilo bat kutsatzen. Eta asko kutsatzen da hori. Eta gainera da, niako zentzen jo kontagio zu bedala. Ze, azten die bi erdera gazteleraz berbetan, irugarren euskaldun badat hor sartzen badalkarrezketa hortan erderaz bebai, bez, eta azkenean, ez, itxena korro bat, eta danok euskeraz ulertu danok, eta berba, oza, euskaldun sarrak izen da gehixenok, bazkenean gabiz danok erderaz. Zure zen alaben aurrean, berari egunero, euskaraz egin, niri euskaraz dakizerta, gero zuk zure bikotarekin, gaztelaz egiten mozua, ja. Txiko. Bai, azkenan umiek txien ikusten dabena, ez? Bai. Kalien egiten dabe. Eta irakasleekin gauza bera, nik eskola batzuetan ikusi izan dut, irakasleek irakasleen artean gaztelen segitea, eta... Bai. Bai, kristen amorra ematen. Zenbat alditan entzun dut nik ikastolan. Euskeraz, ale, euskeraz, euskeraz, da bai, bai, da bai, bai, da, barriro erdera salbokoagaz. Nitzako negatiboa beba da, guk egiten dugune, ez? Denbora guztian, eta bai, euskeraz, atzetik ibilti holan. Kantzagarri da, azkenen pertsonantzako bebai. Bien partetik irakasleentzat, claro, ni bekantzaiten naz, eta askotan bauren artean berruetan dauz erderaz, eta eske ez esatiarren, berrotamar bigia biderrez, klase bardinien. Ez dakigu zergatik, baina guaia da erderaz egitea, eba hori azten zelako, ba, ez dakit, bat batean horrek nagusitzen zaitu, eta gero berriro gueltatzen zarela euskerara. Osa, nik ustut bakoitza badaukala beri, como ibilide pertsonala euskerarekin. Nik badakit orain, duela 10 urte baina euskera gehiago egiten duela. Nik segurantzan 16 urterekin zurekin ez nuela egiten. Yes. Eta gaur egun, egin dezaket perfecto. Osa, baina jo que se, zen guai. Osa, eta joan gintezken ibilal dira, eta euskera naleko roia, baina nonden erdera. Osa, bai. Eta inguruko guztiak bagenekin euskera. Segati, ba hori euskera ez delako guai. O ez ditulako hitz guaiak, o ez dakit hor... Ni guain ez daiz futbolen haitzen, baina leheno haitzen nintzen nintzen eta somatzen pila bat. Arbitro fuera de juego. Jokoz kanpo da, ez? Eta guain partidok ikustera joten garen ere bai, joe, falta bat ikusten zuen ikan bez, amarilla, ez amarilla. Eta raro ekin da ez, txartel hori atetzeko eskatzia. Ez que, ni torten japurure beti, 2-10. Osea, fabrikako turnue, ez? Errota zabietzen jen. Inork ez da bezatzen ordu bisetatik amarreta? Ni hartzen lehen badizu agazin, eta astakiri bat erraten baldin badut, haunitzek errango dute, kalate. Nio, nahiz eta euskera zaritu, denbora guztien euskera da, kalate. Man esena da, guatxa! Bai, edo tio, edo tia, edo ez dakit, edo de puta madre, edo... Bai. Olako eko oso zabaldute daz, eta... Eta holan doietz. Osa... jardun nien zabitzen nien, bumba, urteten die... Bai, gaina konturetu behin barik, eh? Zorak egin jabezateko normalian erderaz, osea... Haude lagizketan da... Eta gizet zorak egin esan erderaz. Bueno, normalian erderaz egin erelako. Bino, nire gertatu zaite, erderaz egon, eta puntua derrepende euskera soltatu... Eta zan, ahi ba, jaro, euskera ez izan bertzun, bestela... Jode, gure ondu esan bati, okurro jakon txistie konta behitxule. Eta segintzen txistie kontetan... Eta, bueno, boste hori egun ziren danak gazteleraz, klaro. Hemen ohitura hori dau, danak gazteleraz kontetako. Eta ni pentsetan eta pentsetan, a ber, euskeraz baten batak horretan nintzen, eta bat kontaunen,
Ta ez dakit izen zen txarta kontaunelako seguramente bai. Baina ez dut gure pentsau euskeraz izetiek, zer ikusik eukizabenik, bueno, ez ziela grazia egin, vamos. Gu pasain laguna galo gara abiz erderaz, oso traketa, ahi lauro korrien, guadarien, eta humoria gatzen oso erderaz galdutxin gara. Osa, galdutxin gara puntua da arte, txisti bat, ez dut atrapaten digo. Osa, hortxe puntua da arte. Egal, abasapian, da igual azuzun egin bar, horre txiste bat, zupa, bueno, eskero, erderaz aldire egon, baina, alkarriko komunikate geran txiste bat, osa, etxe mozu erderaz, azten zara, trabatzen zara, trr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